batean lehorte izugarria zeukaten. Aspaldian ez zuen euririk egiten. Lurra gorrituta eta bereak egari. Ogia egiteko irina ere falta zuten, eta jendea goseak aurratzen zegoen. Egun horietan, musika talde bat heldu zen herrira. Batetik bestera txanpon batzuen truke abesten eta musika tresnak jotzen ibiltzen ziren musikari haiek. Baina herri txiki hartako jendeak ez zuen musika entzuteko inolako gogorik. Ez dugu ulertzen, esaten zuten musikariek. Ez zarete konturatzen musikak arazoa